Egun bat mendian, Inplain gas! Pako gaztea mendira joan zen, baina biderdian txisa larri zegoenez sasi batzuen artean sartu zen. Orduan zerbait mugitu egin zen, eta zu handi batek zakilaren puntan koska egin zion. Pako lurrean botata egon zen garrasika minutu batzuk, mina pasatu zitzaion arte. Mendia igotzeko gogo asko zeukanez jarraitu egin zuen. Geroago, harri baten gainean jarri zen, baina sorpresa, kirikino bat zegoen. Minduta jarraitu zuen aurrera gailurrera iritsi arte. Gailurrera iristean bera erori zen eta kolpe asko jaso zituen lepoa apurtuz. Jisterakoan, zaldi basati bat atera zen biderdian eta ostiko bat eman zion. Besoa eta bizkarra apurtu zizkion, beraz medikura joan zen. Medikuak ezin zuen ezer egin zakila infektatuta zuen, ipurdian bi operazio egin zizkioten, burdinezko bizkarra ipini zioten, eta besoa eskailatu zioten. Gurpildun aulkian ibili behar izan zuen. Medikutik ateratzean eskaileretatik bera erori zen, baina inork ez zion kasurik egin, eta hor hil zen. Zerraldo batean sartu zuten bere gorputza, eta ordutik aurrera ezin izango du gehiagorik egin.